Bueno, ba, nila apuntau da nau Euskaraldian, eman dut izena, hau bizi bezala eman dut izena, eta poliki-poliki hasi naiz nire bain ere praktikatxo bakitzen. Aurrekoan adibidez jo nintzen, bulebarrera jo nintzen erosketa batzuk itxera, Gasteizera, eta esan nuen, bueno, Gasteiz, bulebarra, hau da momentua, praktikan ipintzeko. Eta jo nintzen lehenengo dendara, Gasteizer, eta bueno, zegoan kobratzen zebilena erderaz berbetan, baina nire aurrekoari adibidez lehenengo hitza bai izatez etxan euskeraz. Eta esan nuen, bueno, ba, euskeraz ingo dutxat. Eta euskeraz hasi nintzen, eta bera, erdera segidu zoztan, harridura aurpegixekin, baina segitzen zoztan, eta euki ginoen konversazio guztia, bera erderaz eta ni euskeraz, superondo ulertu ginen, barretxu eta dara urten jakon de, jo, eskerrik asko. Eta nire bai superposek urten nintzen, zante, venga, behar, lehenengoa, pasauta. Urrengo dendara jo nintzen, eta bueno, urrengo dendan zapaterixe bat zan, da nire bien begiratzen, eta atenditzen zebien Andria, beste batekin zebien berbetan erderaz. Eta zena, bueno, seguramente ni normalian erderaz hasiko nintzen, bazdakit, ba, situazio gaitxik, kontestua gaitxik, eta bera erderaz nintzen dutelako, baina euskeraz ingo dutxat. Euskeraz hasi nintzen, eta, bueno, zegite zeban euskeraz bizitza guztian, eta segidu ginoan euskeraz, eta ba, bixok superposik urten ginean, dendatik, eta hori, ba, igual, beste bi edo hiru dendatan bebai, berdina. Eta, kenduta baten, esan sostela ja plan hiru aldiz edo holan, eta, bueno, orderara pasau nintzen. Baina izan zen esperientzia bat superpolitza eta jendia supergustora, eta nire bai oso posik urte nintzen, bai. Eta... Nire igual dizte dut eskoa dizte, indesula alako aproba bat edo konsiente egin, eta? Ba... Hiriburuan bai, hiriburu baten bai. Ze nire etzade, ba, Gasteiz bat adibes edo Bulebarrian, ba, bai da toki bat, igual pizkat erderara oso bizkor joko nebana. Entzuten baldin manotxan erderaz, igual ja erderaz ingo nebana. Eta bai hori bai, gero ba, telefonoz be bai, bai gertau jata, ez? Telefonoz hitz egin, deitzu telefonoz eta euskeraz hasi, eta bestian erantzuna, bueno, zima safari bat eskatzeko santa da ez da izer, eta bestian erantzuna erderaz, ah, bale, osea, que me estás diciendo que tal, ba hori, laburpe madu bezala, baina erderaz. Eta txos, hor nila erderara joneban berriro, eta konversazio me aurrian esan egan, ez? Ze, berak ez dozta esan ez da bela ulertzen, ose, supuestamente ulertu dozta, ba, segaitxekan aldatu bidatot, ez? Ba, venga, da, esan egan, konversazio erdizan, sartuko etxet berriro esaldi bat euskeraz, haber aldatzen dugu. Sartu no esan esaldi bat euskeraz, ez ez da nahi, perdona, ez que no te entendido, eta bueno, hor ja, ja, erderaz, eta bueno, baina behintzat, ba, izan zan zehose, ba, refleksionatzera itxan dutxuna, ez da. Jo, ba, ondari xo, klarua, uste duguna baina askoz begeixautan inaldala euskeraz, eta jendiak asko eskertzen da bela. Eta zu, ni pertsonalmente, bai, oso sensazio honak urte nahizela, eta bai. Bai, oso sensazio hona, uste dut ondo urtengo dala, bai.